Nik oparitzen dotzat, dakitenak ez dakitenei erakutsi. Eta nik oparitzen dotzat, ba, lagunen artean euskara zitxia. Bueno, ba, nik euskara lagunean euskara jo bat joko gondotzake, pastel bat milaka kandelekin. Ba, bueno, hainbeste milaka edo milioika urte gurekin botearen eta gure identitatearen parte izatea. Nik oparituko notzan Euskal Herriai, alaitasuna eta askatasuna. Ba, ni gustako gaten Euskal Herrian, bai iparraldean eta Nafarroan, euskara edatzia. Nik oparituko notzan euskarai hitz egiten dauen danei postasuna. Nik oparituko notzan euskarai euskaraz hitz egiten dauen danei osasuna. Nik euskararen egunan ematen duzat euskarai ikastolak itxiai marrazki bat euskararen alde. Ni euskarari opareko nahuen gauza gisa euskaraz iraztia. Ni euskarari oparituko diot pastel handi bat. Euskarari oparituko notzen euskaraz bizi nahi papel handi baten ipini eta dano koloreztatu plazan ipintzeko. Eta niko patiko notza euskara ez dakien hitz egiten saiatzeko erostera lagunak bailakusteko. Bueno, banik euskarari euskara etegunean oparituko notzio sako handi bat eta sako horretan gauz asko, baina bainik egin sartuko luke postasun apur bat eta irudimena. Bueno, nik euskari regalako nilena bere gunean indar pilula batzuk izango zian, indar pixkat hartzeko eta pasaporte bat lortzeko internazionala izen da jen, ofizialtasun minimo bat euki da jen euskariak. Nik euskari bestela parituko nuskio askatasuna, maitasuna, parotasuna, postasuna, tasuna guztiak parituko nuskio nik. Ba, nik erregalako notzan euskarari bertso bat, eta ni euskara kontua. Nik euskararen nagu opariko zuet alaitasuna. Nik oparituko notzana euskarai da jende gehiago hitz egitea eta haber ikastola gehiago eta sortzen dien jende gehiago hitz egiteko. Eta ni euskarari oparituko notzan ume guztien bat posa. Nik ere erregalako notzan euskarari egiri barri bat. Eta ni, ba, pasatzia unie handizan nauzio, eta unie erakustio. Ba, nik oparituko nioke euskarari erabilera. Eta ni oparituko nioke egiran portasuna. Nik oparituko notzan euskarari selekzio bat. Eta ni kolore bat, ba, adibidez, ba, berdea. Ba, ez dakit, kolako ikurriña koloria. Niko baitu konotzen euskara egin jendeia mitzegitia. Eta nik berriz baitu konotzen iraukera. Nik euskararen egunean, euskarari emango nioke, mila koloretako bizia, kolore guztietako bizia. Bizirik iraunden, orain, eta beti. Nik erregalako konotzen nire denporia. Eta nik erregalako notzan euskeriai, ba, gazterizian grina eta gogua euskera zitzeko. Nik euskarari arituko zat eskutitzua maitasunana. Nik oparituko notzen euskeria indarra, azkerian ba euskeria inbultza bat emateko. Eta nik berriz, bere gunean oparituko notzan euskaldun berrizak, azkenian euskaldun gizan bitzeko eta jende gizan euskeritzen. Nik euskarari musikak oparitu bihotzien. Bueno, nik euskararen egunerako oparirik ederrena da Gaztelupeko, Basarako, batzarkide batzuen guzu eder bat ematea. Torrena? Eskerrik asko, egiten duzu eran guzti bat. Hau da zer gana. Eskerrik asko. Eta ira itzatzian dago, baina itzire guzu eder bat. Eskerrik asko.